Ni Maite Betia naiz, BH-ko komunikazio arduraduna, eta aurten gure ikasleak BH etapa berri honen inguruko euren ikuspegia edo zein zan jakiteko eta aldi berean guk ere horri indarra emoteko BH Clip lehiaketa antolatzea erabaki dugu aisialdiko kulturguneko taldearekin batera. Eta egisa esan, ontsi bukatu da aurkezteko denbora, eta oso pozik gauz, 14 lan aurkeztu direlako. Hurrengo epaimahaia elkartuko da, eta bertatik aterako da horrez jarrita daukagun lehenengoko saria. Sari hori iPod Touch bat izango da, eta harrera hau ikusita gero, pentsatu dugu ikuslegoaren saria ere jartzea. Eta ikuslearen sari hori ikasleek eurek aukeratuko dute. Hortarako, klip guztiak ikusiko dituzte, eta bertan erabakiko da sari hori. Eta, hoxe.